Kontseiluko idazkari nagusia, ondoren Irune Tubiak hartuko du hitza osasungintzako langileen izenean eta amaitzeko Oier Sanjurjok, bueno, uste dute aurkezpenik ez dula behar eta, bueno, pues Nafarren ahotsa ekarriko dut. Beraz, bueno, Euskalgintzaren Kontseiluak aspalditik bizi ditu kezkaz Nafarroako administrazio publikoko lanpostuak eskuratzeko merezimenduak baloratzen dituen dekretuaren ingurukoak. Beste era batera esanda, administrazioko lanpostuetan euskara jakiteari emango zaion garrantzia zehaztuko duen dekretua. Eta horren bestez, hizkuntza berdintasunerako eta hizkuntza eskubideentzako gutxieneko zorurik izango den ebatziko duena. Aspaldiko kezka horren erakusgarri da duela bi urte hementxe Iruñan herritarrak ez gutxietsi eskubideak guztiontzat lelopean egindako manifestazio jendetsua. Izan ere arestian aipaturiko hizkuntz berdintasunaren eta herritar guztien hizkuntz eskubideen bermearen ikuspegitik Nafarroako berezko hizkuntza den euskara ez ezik egunero hizkuntza horretan bizi diren milaka nafar gutxiesten zituen garai hartan gobernuak eskuartean zuen dekretu zirriborroak. Euskara merezimendu izatetik kanpo uzten zuen legearen arabera eremu misto izendatutako lanpostu gehienetan, eta eremu ez euskaldun osoan. Aitzitik, ingelesa, frantsesa eta alemana meritutzat hartzen zituen modu orokortuan. Ondorioz, Nafarroako berezko hizkuntza eta milaka herritarren eguneroko hizkuntza den euskararen gainetik jartzen zituen. Edo bestera batera esanda, euskara eta euskaraz ardazten diren milaka herritar gutxiesten zituen. Ordutik hainbat izan dira Nafarroako jendartean asmo horren aurka agertu diren iritzi eta ekimenak. Euskararen Nafar Kontseiluaren irizpena horren adibide. Orain, bi urteren ondoren, hain zuzen euskara inola ere baloratu gabe eta hizkuntz eskubideen bermeari bizkarre emanda lanpostu ugari bete diren bi urte, bestalde. Berriro ere, merezimenduen dekretua onartzeko asmoa adierazi du Nafarroako gobernuak. Eta zoritxarrez, kezka, berritu eta larritu egin zaigu. Arestian aipatu bezala, Nafarroako jendartearen multzo zabalaren borondate eta eskubideak bazter utzita euskara eta euskaraz ardazten diren Nafarrak mespretzatuko ditu dekretu honek ezagutzera eman diren azken zirriborroetan jasotzen den bezala onartzen bada. Izan ere, euskara ez da meritutzat hartuko, eremu misto izendatutako lanpostu zerrenda luzean, ingelesa, frantsesa eta alemana aintzat hartuko diren bitartean. Bereziki larria da jokabide hori osasunbidean. Milaka herritarri osasun harta behar dutenean ukatuko baitzaizkie hizkuntza eskubideak. Zaurgarrien daudenean zaurgarritasuna biderkatuz. Azken batean dekretu honek aurrera egiten badu Nafarroako gobernuak bere bete beharretako bat egikaritzeari utziko dio. Berezko hizkuntza den euskara babesteari. Okerrago. Euskaraz ardazten diren milaka Nafarren existentzia bera ukatuko du. Neoliberalismo linguistiko utxean amilduz eta Nafarroako gizarte kohesioa galgatuz. Egunotan, korrikaren bidez, indar bereziz ikusi dugu Nafarroako jendartearen parte zabal bat dela euskararen eta hizkuntz berdintasunaren alde paratzen dena. Hemen bildutakook hori aintzat hartzeko eskatzen diogu Nafarroko gobernuari. Eta horren bestez, dekretu hau alboratu eta bestelako bat onartzeko. Euskara eta euskal hiztunen komunitatea gutxietsiko ez duen dekretu bat. Hizkuntz berdintasunerako eta hizkuntza eskubideen bermerako gutxieneko zorua jarriko duena. Eskerrik asko. Osasungintzako langile multzo zabal baten artean ere kezka piztu du argitaratzearen dekretuak.
Izan ere, Nafarroako kontseiluaren beraren azken irizpenaren arabera, osasunbidean adibidez ingelesa, alemana edota frantsesa modu orokortuan eta lurralde osoan baloratuko dira, behin euskararen kasuan merezimendu gisa ezartzeko oso ongi argudeatu beharko da, eta lanpostuz lanpostu justifikatu behar du hizkuntza jakitaren garrantziak. Herritarren ongizate eta osasunari hain estu lotutako erakunde bat izanik, milaka Nafarren eguneroko hizkuntza ezagutzea garrantzitsua ez ezik funtseskoa ere ez balitz bezala. Legeak ezarritako eremu misto deritzonaz ari garela, ezin dugu aztu foru komunitate osoko biztanlendako diren zerbitzu zentralak ere hemen daudela kokatuak, eta hortaz Nafar guziei eragiten dieten neurriak direla honakoak. Baina hortik harago, euskararen ezagutza Nafarroa osoan ez baloratzeak hizkuntza eskubideen aitortzari ez ezik herritarren osasun eta segurtasunari egiten die kalte. Horren adibide, Nafarren ongizatea bermatzeko ahaleginean kide ditugun suhiltzaileen hainbat deialditan ere euskara ezagutzea hutsaren urrengo izanen dela. Tutera, Azkoien edo Nabaskoitzeko parketan adibidez, atzerriko hizkuntzen ezagutza baloratuko da euskararenak inongo baliorik izanen ez duen bitartean. Euskararen egungo errealitate soziolinguistikoa aitzakia gisa jarrita, Nafarroko gobernua hizkuntza eskubideak ukatzen ari zaizkio Nafar jendarteari. Eta beste dozein eskubiderekin onartuko ez genukeen bezalaxe, hizkuntza eskubideak eskubide diren einean ezin dira ehunekotan aitortu. Nafarroako administrazio publikoa sistema orokor baten parte den einean, sistema osoak behar luke bertoko hizkuntzaz gain, milaka Nafarren eguneroko hizkuntza den euskaraz zerbitzuak eskaintzeko gaitua. Horren bestez, hemen batutako osasungintzako langileok eta gaur hemen egoterik ez duten arren haien kezka adierazi diguten bestain batek, hizkuntza berdintasunean eta hizkuntza eskubideen errespetuan oinarritutako sistema publikoa indarrean jar dezatela eskatzen diogu Nafar gobernuari. Arratsaldeon guztioi. Bueno, azken egunotan pozak hartuta ibili gara Nafarroako euskaldun eta euskaltzaleok. Korrikan parte hartu duen jende oldearen bidez, berriro ere ikusi dugu, geure gorputzean sentitu ere, Nafarren gehiengoak bat egiten duela euskarak eta euskaldun komunitateak behar duen arnasarekin. Milaka lagunek elkarrekin sortutako taupadak indartu egin gaitu. Baina behartsuaren etxean pozak labur, alase gu ere. Alase gertatzen zaigu behin eta berriro Nafarroako euskaldun eta euskaltzaleoi. Orokorrean, hizkuntza berdintasunean eta justizia sozialean sinesten dugun guztioi. Izan ere, egunotan, jakin dugu administrazio publikoan euskararen estatusa arautzeko Nafarroako gobernuak onartzeko asmoa duen dekretuak berriro ere gutxietsi egingo duela euskara. Mespretxatu egingo gaituela euskaldunok eta euskaltzaleok. Dekretu horrek ingelesa, frantsesa eta alemana modu orokortuan meritu gisa baloratzen segituko du eta aldiz, eragozpen ugari jartzen ditu euskara hala hartua izan dadin. Beste era batera esanda, ingelesa, frantsesa eta alemana euskararen aurretik jartzen ditu. Nafarroako berezko hizkuntza ez ezik, milaka Nafarrek eguneroko hizkuntza barkatu dugunaren gainetik. Finean, dekretu honek bizkarra ematen die egunerokoan euskaraz bizi den milaka Nafarrei. Existituko ez balira bezala jokatzen du. Gizarte kohesioan aurrera egiteko traba da. Baina oraindik garaiz gaude eta horregatik bestelako bide bat hartzeko eskatzen diogu Nafarroko gobernuari. Hain justu, korrikaren bidez islatu den hizkuntzen berdintasunaren aldeko gehiengo horri kasu egiteko eta ondorioz euskara eta euskaldunen komunitatea aintzat hartuko dituen politika publikoak egiteko. Nafar guztien hizkuntza eskubideak bermatuko dituen dekretu bat osatzeko.